eta Biosgazte ikastolatik etortzen gara. Gaur patata erriozar erarako gofrea egingo dugu gure amamen omenez. Errezeta hau aukeratu dugu gu txikitan ginenean gure amamek egiten zutelako eta asko gustatzen zaigula. Hauek gure osagaiak dira. Txorizoa, kipula, piper gorriak, arrautza, pimentoia, irina, urina, legamia, gatza, olioa, patatak, gazta pizka bat eta gure tresna gofrera. Aukeratu ditugun produktuak, txorizo eta patata, dira oso tipikoak eta Euskal Herriko sukaldeetan daude. Eta horregaitik aukeratu ditugu errezeta hau egiteko. Guk bertsio modernago bat egingo dugu, gure patatarekin gofre bat egingo dugu eta txorizoarekin saltza bat. Hau gure platerraren bozeto bat da eta horrela aurkeztu nahi dugu. Patatak egosten diren bitartean kipula moztuko dugu. Eta ez dira zati oso txikiak izan behar, gero batidoran sartuko dugulako. Jonek sukaldatzen duen bitartean ni txorizoa moztuko dut. Orain pimentoia botako dut. Gofrea egiteko patata matxakatuko dugu. Eta patatari gehituko diogu irina, gurina, gazta, esnea, arrautza eta legamia. Txorizo saltza egiteko egin dugun mezkla sartuko dugu eta trituratuko dugu. Orain gofrea enplatatuko dugu eta lehenengoz moztuko dugu. Lehen egin dugun txorizo saltzan biberoien jarri dugu eta orain dekoratuko dugu. Eskerrik asko bideoa ikusteagaitik. Agur! Agur!